Eusko Alderdi Jeltzaleak historia luzea dekoatzean. Gure arbasoek eta lan egiteko beti prest egon diran alderdikideek sortu dabien historia da hori. Horregaitik bereiziki bete deus harton gure batzokiak 110 urte. 110 urtetan nire atzetik igon zirenak buru belarri aritu zirelako lanean, herri honen alde eta aberri honen eraikuntzaren alde, beti tinko. Badakigu Euskadi aurrera aterateko alderdirik egokiena, konprometituena, prestatuena eta usartena alderdi jeltzalea dela. Horregaitik, arrokerik barik, baina arrotasunez, eta ez beste batzuek bezala, esan aldugu ze partidu politikoetagoak garan. Gu geu egikideak gara, Eusko Alderdi Jeltzaleko gazteak gara, herri honen etorkizuna gara.